bai Errota eta bai Zuleibarrentzat inflexio puntu bat suposatzen dau. Arratiko garapena neurri handi baten aldatu egingo duelako. Berrikuntza, talentua, eraldaketa digitala, nazioartekotzea eta ekintzailetzaren aldeko apostua egingo duen proiektu bat bultzatuko dugu. Ikastetxea, enpresari zabalduz eta enpresa ikastetxea. Dagoeneko, 75 urte baino gehiago dira Zulaibarrek eskualdeko batapen sozioekonomikari lagundu diona. Eskualdearen eta Bizkaiko garapenaren partaide garrantzitsu bihurtu gara. Enpresak eta gizartea oso ingurune konplexua murgilduta daude. Aldi horretan, zentroaren estrategia birformulatu dugu. Orain 7 hamarkada Zeanuriko auzotar batzuk adieben martxan Arratiako hezkuntza auzoa izan den tokian. Baina azpi egituren gainetik arratiarrak izango dira proiektu honi benetako zentzuna emango deutzienak. Proiektu hau gainera Arratitik bertotik diseinatutako proiektu bat da. Zulaibarko campus honek eraldatzeko gaitasuna eta ekonomi pizkunde hori sortaraziko dauezala inolako dudarik ez daukat eskualde honetan. Zulaibar campus hau lehiakortasunaren palanka bihurtuko da. 0,3 milioi euro inbertitzera goraz, baina horretaz aparte gure departamentuara, Ainarak buru daukan da departamentua eta aldundi guztiaren departamentuaren laguntza ere zuen eskuetan jartzen dugu. Dudari barik Arratia honekin eta beste proiektu batzuekin aurrera egingo dugula inolako dudarik ez daukat. Eskerrik asko guztiei.